Bai. Entzuten jaten? Bai. Hola, oin bai. Apa, atzalde ondan hoi. Ongi etorri, gurera eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko helburua da Estatu Batuetako egoera politiko soziala aztertzea eta horrei guztiei erradiografia bat egitea. Nik uste lortuko dugula, ze hemen daukagun gonbidatuak asko dakita honen bere gain lortuko dugu bintzat pixkat gehiago ikastia. Liburu bat izango da ardatz nagusia eta horretarako gonbidatu dugu Mikel Reparaz. Kaixo, ongi etorri. Arratsaldeon. Las Guerretas de América, zure lehendabiziko liburua atera berri dozu, irailean kaleratu zen. Bai. Ze moduz harrera batetik? Bueno, nik uste ona izan duela, behintzat ni oso pozik nago, ez? Jendeak horrelako liburu bat, ez dakit kazetari batek idatzia kronika moduan, egia da kronika literario bat ere badela, ez? Baina, interesa izatea horrek badu, ez? Poza ematen du, ez? Eta egia esan, bai. Bai, zu ohituta zaz, ez? Azkenean albiste motzak egitera, edo hori askotan esan duzu behartuta zauziela, denbora muga baten edo kontatzeko, ez? Zerbait, eta azkenean hemen dauketzu aukeria, ikusteko zer gertatzen ari dan eta dana liburu baten islatzea. Batez ere irratia eta telebista egiten dugunontzat, ez? Guk badakizu gure albistea dira minutukoak eta minutu batean kontatu behar dugu dena, ez? Eta ni korrespontsal izan nintzen garaian, 5 urtez Estatu Batuetan, batez ere hori egiten duen, ez? Minutuko kronikak egin. Eta konturatu nintzen, material pila bat nuela, elkarrezketa asko, nik beti gainera 2 kuaderno erabiltzen ditut, batean nire kronikak eta kazetaritza edo egunerokoa idazten dut, eta beste batean, ez dakit bestelako hausnarketak edo deskribapenak eta bestelako elkarrizketak, eta 2. kuaderno horri esker ez idatzi dute liburu hau, ez? Eta egia esan banuen beharra ere horrelako, ez dakit, zuku diozuna, ez? Sakonago eta pausatuago ere aritzeko, ez? Kasu hontan, Estatu Batuez eta Estatu Batuetako gatazkaz eta arrazakeriaz, ez? Hori da, hori galdetu binotzun, munduko txoko askotan egon zara, 20 asko urtez dia korrespontsal bezala, Balkanetako gerrari buruz hitz egin diguzu, Bruselasen aritu zara korrespontsal modura, Estatu Batuetan 5 urtez, baina Amerikako Estatu Batuak aukeratu duzu liburu baten dana kontatzeko. Zergatik Amerikako Estatu Batuak? Bueno, egokitu zitzaidalako, nik uste momentu historiko batean, edo momentu historiko importante batean, korrespontsalizatea bertan, ez, Estatu Batuetan. Ni iritsi nintzen, aurretik ere askotan egin izan duen lan Estatu Batuetan, baina korrespontsal moduan, hau da, bizitzera, New Yorkera joan nintzen 2013an. Eta 5 urte egin nituenan, eta 2013ko Estatu Batuak eta 2018-19ko Estatu Batuek ez daukate zer ikusirik, ez? Hor aldaketa ikaragarri bat gertatu zen, Donald Trumpek aurpegi jarri zion aldaketa hori, baina baita ere gizartea eraldatu zen, ez? Momentu historiko horretan. Estatu Batuetako lehen presidente beltza, Obama, presidente zenean, nik gogoratzen dute Obamaren 2008ko hauteskunde kanpaina jarraitu nuela, eta bere hauteskunde garaipena retransmititu nuela, ez, kasu honetan irratian, Euskadi Irratian, eta nik uste dut, han geunden kazetari guztiok ikusten genuela momentu historiko bat zela, ez, eta asko uste izan genuen hor amaitzen zela, ez dakit, nolabaiteko arrazakeriari lotutako gatazka bat, ez, eta gero urteekin ikusi izan zen, ez zela horrela izan, Obamaren urteek ez zutela, ez dakit, espektatiba hori bete, ez, eta gainera, 2016an, lehen presidente beltzetik, Estatu Batuetako presidenterik zurien erapasa ginela, ez.
Eta hor Estatu Batuetan aldaketa handi bat gertatu zen gizartean ere, ez? Nolabait ere horrek ahalbidetu zuelako besteak beste talde arrazisten diskurtsoa, supremazismoaren aurpegirik krudelena bapatean onargarri bilakatu zen, ez? Estatu Batuetan. Beraz, hortik dator, ez? Momentu historiko hori bizitzetik eta hori kontatu nahi izan duen, kasu honetan liburu batean. Las grietas de América, grietak arrakalak, arrazakeriaren ondorio dien arrakalak. Zuk esatuzu arrazakeria sistemikoa dela Estatu Batuetan. Zer nahi duzu esan hori, edo zein da adibide bat arrazakeria sistemikoa erakusteko? Bueno, arrazakeria, nik uste, gizakiarekin bat doala, ez? Ez Estatu Batuetan soilik, baita hemen ere, Euskal Herrian bertan, arrazakeria badago, Europan eta munduko beste hainbat lekutan, ez? Egia da Estatu Batuetan gauza ezberdina dela, edo ezberdin egiten duen zerbait badagoela. Eta da, gatazka historiko bat dagoela atzetik, ez? Eta gatazka historiko horrek oso sustrai sakonak ditu. Estatu Batuak sortu ziren momentutik, hor zerbait gertatu zen, ez? Erresuma Batutik, Britania Handitik independitzatu ziren 13 kolonia hoien sistema ekonomikoa esklabutza izan zen. Eskulan esklabuaren gainean eraiki zituzten Estatu Batuak, ez? Eta aita fundatzaileek munduko lehen demokrazia sortu zuten, eta hori hala izan zen, eta inork ez du zalantzan jartzen Estatu Batuak demokrazia bat direnik, eta sistema demokratiko liberalaren eredu dela nolabait ere munduan. Baina horren estruktura horretan, horko abe eta zutabeen artean gelditu zen arrazakeria edo supremazia zuriaren boterea, ez? Eta hori etengabe ikusten dugu. Zergatik da sistemikoa arrazakeria Estatu Batuetan? Denak kolorea duelako Estatu Batuetan. Ezberdintasun sozialek, espetxeetako egoerak, etxebizitza politikek, hezkuntza politikek, denak du kolorea Estatu Batuetan. Hau da, zuk pobreziari begiratzen baldin badiozu, edo baztertuta daudenei begiratzen badiozu, ikusiko duzu hein handi batean, beltzak, latinoak eta indigenak, eta hau da, gutxiengoak direla, ez? Beraz, hori da arrazakeria sistemikoa, ez? Estatu Batuetan, hasieratik, gizatalde zanpatu bat izan delako, eta baztertu bat, eta 2 mende terdi pasa ondoren, oraindik hor jarraitzen du, ez? Lehen esklabuak ziren, orain libreak dira, baina ezberdintasun horiek hor jarraitzen dute, ez? Egia da, aurrerapauso handiak eman direla, ez? Baina aurrerapauso bat eman den bakoitzean, atzerapauso bat izan da Estatu Batuetan, ez? Eta horren adibidez, Obama, Trump arteko zubi hori, ez? Zer esan nahi dau txuria izetiak Estatu Batuetan, edo, gurean be bai. Niretzako zuri izateak esan nahi du, gu konturatzen ez palin bagara ere, privilegio bat izatea, ez? Hau da, motxilarik ez izatea. Gizartean, Estatu Batuetako gizartean zu beltza, afroamerikarra balin bazara, edo jatorri mexikarra balin baduzu, edo indigena balin bazara, Cherokee, Choctaw edo Lakota herrikoa, zuk bizitzan motxila bat duzu, pixu bat duzu, eta horrek ez dizu utziko, edo gogorrago egingo du zuretzako, unibertsitatera iristeak, edo amets amerikar mitiko hori erdiestea, ez? Zuri balin bazara, egia da, zuri pobre asko dagoela Estatu Batuetan, pobrezia non nahi dago Estatu Batuetan, baina zuri izateak esan nahi du ez duzula motxila hori, ez? Hasieratik, ez? Zerotik hasten zarela, nolabait ere, eta ez -10-etik, ez? Gutxiengoek bezala. Eta hori aplika daiteke hemengo egoerara ere, esan nahi dute hori horrela da, ez? Euskal Herrian bertan zuk baztertuei begiratzen baldin badiezu, edo bazterketa soziala pairatzen dutenei begiratzen baldin badiezu, konturatuko zara gehien bat etorkinak eta emakumeak direla, ez? Beraz, hori Estatu Batuetan ere gertatzen da. Gertatzen dena da, Estatu Batuetan horrek beste dimentsio bat duela, ez? Estatu Batuetan, besteak beste, zure arrazak definitzen zaituelako. Ni Estatu Batuetara iritsi nintzenean, eta hori liburuan kontatzen dut hasieran, ez? Nik bi seme ditut. Eta gu Euskal Herritik joan ginen New Yorkera bizitzera, ara iritsi nintzen, familia nolabait ere mugitu baino hilabete batzuk lehenago, batez ere etxe bizitza aurkitu eta eskola bat bilatzeko, ez?
Eta eskola horretan nire bi semeak matrikulatu nituen unean, bete behar izan nuen inprimaki bat. Ez? Eta lehenbiziko inprimakia izan zen arrazarena. Ez? Zure semeak ze arrazakoak dira. Ez? Hori galdetzen zidaten. Eta hor, bat zeuden... Zuk krisi txoren bat eukiko zinun, ez? Ostras, zer jarriko dut? Baina ezako oso violentoa izan zen momentu hori. Oso violentoa. Esan duen, bueno, hor banituen, ez? Laukitxo batzuk, eta esaten zuten zuria, beltza, hainbat kategoria dituzte, ez? Asiarra, indigena, eta nik nire buruari galdetu nio, zergatik, ez? Zergatik behartzen nau, ez? Kasu honetan funtzionario batek nire semeen arraza azaltzera, ez? Eta hor, konturatzen zara, Estatu Batuetan arrazak definitzen duela dena. Izan ere, askok diote, bueno, klasifikazio hori, eta erroldak esaterako Estatu Batuetan, badu klasifikazio arrazial bat beti, Estatu Batuak sortu zirenetik, hasiera batean ziren zuriak edo esklabuak. Gero sartu ziren, bueno, beste kategoria batzuk, ez? Estatu Batuak dira munduan bere populazioa arrazaren arabera eta kriterio arrazialen arabera, eta nire ustez arrazisten arabera, sailkatzen duen herrialde bakarra munduan. Hor bazen 18. mendeko zoologo suediar bat, Linneo izenekoa, eta Linneok esaten zuen, edo bere teoria zen, espezie, homo sapiensak bazituela 4 subespezie, edo azpiespezie. Ziren Europarra, Afrikarra, Asiarra, Estatu Batuetan kategoria horiek gaurkoz errolda iaz egin behar zen, pandemiagatik atzeratu egin da, baina galdera hori hor dago, eta populazio osoa sailkatzen da arrazaren arabera. Nire ustez, nik esaten dudanean, eta Estatu Batuarra, nire lagunei, eta asko oso lagun aurrerakoiak dira, eta ez dira inolaz ere arrazistak, ez? Eta esatea, bueno, baina horrela jakin dezakegu Estatu Batuetan gutxiengo bat baztertua dagoen, edo gutxiengo batek arazoak dituen, eta hor detektatu dezakegu, ez? Badakigulako. Datu objektibo baten bila edo. Hori da, edo diskriminazio positiboa egiteko, ez? Bueno, hola badakigu, ez? Beltzak diskriminazio positiboan sartu behar ditugu, hezkuntzan esaterako, ez? Edo, baina nik esaten duena, hori agian horrek justifikazio bat izan dezake alde horretatik, baina benetan egiten ari zaretena da, herrialde honetan arrazakeria betikotu, ez? Kategoria horiek behin eta berriz errepikatuz eta gizartea zatituz. Liburu hau definituko neuke, ez dakit adosa zen, kazetari baten kronika da, baina oso modu literarioan kontatuta, road trip bat dalako baita, ez? Bidaia bat, zuk zeuk egin jakoa, 250 kilometroko bidaia bat, 3 ordu eskasekoa, Baltimoretik Charlottesvillera. Oso presente dauzen hiribak die liburu honetan, Baltimore eta Charlottesville izen dielako azken urtietan eraso arrazistak eta arrazakerien kontrako istiluen foko izen dien, ez? Bi hiri. Baltimoren kasuan, hitz egiten dozunean liburuan, horra ipatzozu Black Lives Matter mugimendua, azken urtietan zona handia auki dauen mugimendua izan da, kontatu pixkat, mugimendu hau nola izan eta zer lortu da bien oin arte? Bai, orain iruditzen zaigu edo askok uste dute Black Lives Matter mugimendua, beltzen bizitzek inporta dute, Black Lives Matter mugimendu hori sortu zela, edo sortu dela Trumpen garaian, edo Trumpen aurka, Trumpen politika arrazisten aurka, edo jokaera arrazisten aurka, eta ez da horrela, Black Lives Matter sortu zen, batez ere 2013-2014 urte artean hor hasi zirelako, edo hasi ginelako, poliziaren gehiegikeriak eta poliziaren indarkeria ikusten, beltzen aurkako indarkeria esan dut. Noiz hasi ziren gure mugikorrak kamera izaten, 2010 hori horretan, ordurarte ikusten bideotan ikusten, ez? Bai, bideoak grabatzen, ez? Ordurarte ez zegoen modurik, edo zeinek ez zeukan kamera bat, baina urte horietan hasi ginen ikusten, sare sozialen bidez eta asko zabaldu ziren, besteak beste, ez dakit, orain dela gutxi George Floyden hilketa, ez? Nola polizia batek hiltzen zuen George Floyd, ia 9 minutuz bere belaunaz, bere lepoa zapalduz, ez? Eta, horrelako ehunka hilketa ikusi ditugu, ez? Beraz, horrek sortu zuen ezinegon bat gizartean eta erantzun bat. Eta Black Lives Matter mugimendua sortu zen, sare sozialetan batez ere, baina gero gorpuztu egin zen hori kaleetan, ez? Eta jende batez ere
Freddie Grayren hilketaren ondoren, hau zen 20 urteko mutil beltz bat Baltimoreko auzorik pobreenean bizi zena West Baltimore, esaten da dela estatu batuetakoa ez, kontinente amerikarreko hiri edo auzo pobreena, ikaragarria da, liburuaren zati handi bat hor gertatzen da, ez, eta bertako jendea ezagutu izan dut, eta West Baltimore, ez dakit ikusi duzuen The Wire seriea, badago, ez, serie bat hor gertatzen dena, ikaragarria da leku hori. Bertan, poliziak mutil bat hil zuen, ez, furgoi batean hil zen, Freddie Gray, eta hor hasi ginen ikusten lehenbiziko manifestazioak, Black Lives Matteren lehenbiziko manifestazioak, hau 2014-15 izan zen. Hor gertatu zen baita ere Ferguson, Missouriko matxina da, edo deitzen diotena. Eta hor sortu zen mugimendu hori. Urte hauen ostean, ikusi dugu Black Lives Matter dela, ez dakit, Martin Luther King edo Malcolm Xen eskubide zibilen mugimenduaren jarraipen bat, nolabait ere, ez? Eta ez dakit nik lortu duten zerbait, edo galdetzen zein ez, lortu duen Black Lives Matterrek, nik uste zerbait lortu baldin badu da estatu batuetako eta agian munduko debatea eta sortzea, ez? Estatu batuetan orain arte, eta Black Lives Matter sortu arte, alderdi demokratak ez zituen orain esaten dituen gauzak, besteak beste Joe Bidenek esaten dituen gauzak, besteak beste arrazakeria sistemikoarekin amaitu egin behar dela, gizartearen zauriak konpondu egin behar direla, gatazka politiko bat dagoela, hori orain arte alderdi demokratak inoiz ez zuen onartu, ez? Eta nolabait ere Black Lives Matter mugimenduak sortu du ezkerretik nolabait ere alderdi demokrataren mugimendu ezberdin bat, eta diskurso ezberdin bat, ez? Eta nik uste dut hori asko dela estatu batuetan. Hortik gatazka konpontzera, distantzia eta denbora asko dago, ez? Bueno, gurera be iritsi dan mugimendua izan da, horrek be, bueno, zer esango dago, ez da? Black Lives Matter esan duzu Obamaren aroan sortutakoa dela, Obama lan ditzotazuzuk aro horri, eta zuk be, bueno, presidente izan zanean, antzi izan zinen, ze izan zen, ze gertatu zen Obamarekin, danok esperantza beragan jarrita geneukan, eta azkenien ze gertatu da? Segurazki itxaropen gehiegi sortu zuela, ez? Eta ez dakit, jendeak gehiegi espera zuela Obamaren gandik. Liburua irakurri ondoren batzuk esan diate, ez dakit, zuk zer daukazu Obamaren kontra, ez? Ze badirudi, ez, Obamaren aurka egiten zuela. Nei iruditzen zait, Obama batetik presidente ona izan zela, gizarte gai asko mahai gainean jarri zituela, baina ez zituen soluzioak eskaini, ez? Eta hori izan zen agian falta izan zitzaiona, ez? Obamak, ez dakit, esaterako ez osasun publikoa, baizik eta osasun pribatua nolabait ere mundu guztiari zabaltzeko ahalegin bat egin zuen Obamacare proiektuarekin, ez? Eta horrek, aurrerapauso bat suposatu zuen estatu batuetan, baina era berean horrek estatu batuetako populazio zuri kontserbadore kristauaren erreakzio bat sortu zuen, ez? Kontuan hartu behar da, estatu batuetan zuriak oraindik 172 inguru direla, hau da, 10-7 zuriak dira estatu batuetan. Gehienak kontserbadoreak, ez? Eta alderdi errepublikanoaren boto emaleak gehienak, baita demokratarenak ere. Orduan, hor Obamaren aurkako erreakzio bat sortu zen, ez? Alde batetik, komunitate afroamerikarrak eta ez dakit, gutxiengoek esperantza asko jarri zituzten beragan, baina bestetik, nolabait ere, kortozirkuito bat gertatu zen, ez? Estatu batuetako beste gizarte horretan, hau da, kontserbadoren artean. Eta horrek izugarrizko gatazka sortu zuen, ez? Horren adibide edo horren ondorio da orain ikusten ari garen egoera, ez? Kapitolioko erasoaldia, gizartearen erabateko zatiketa hori, ez? Eta hori gertatu zen, hain zuzen ere, urte horietan, ez, Obamaren urteetan, ez? Beraz, nik ez dut uste Obama, ez dakit, presidente txarra izan zenik, edo presidente, baina bai iruditzen zait, ez zituela bete, ez, espektatiba horiek. Berak gainera, inkestetan ere bera egin zuen bere bigarren agintaldian, eta horrelako berakada bat izan zen, ez? Nik, adibidez, Kwame Rose da Baltimoreko gazte beltze aktivista bat, nik berarekin harremana daukat, eta elkarrizketa asko izan ditut berarekin, eta berak esaten du, Trump izan zen, beltzei gertatu zitzaigun gauzik onena. Ez, eta nizan, nola da hori posible, ez? Nola
ez, Obamarekin ez zineten hobe bizi, edo behintzat zuen eskubideak, ze lehen aldiz ikusi genuen, presidente arrazista bat, inolako maskarari gabe, ez? Eta ikusi genuen bere benetako aurpegia ikusi genuen, eta hori eskertzen da, ez? Diskurso hori kuriosoa da, baina leku askotan entzun dut, ez? Afroamerikarren artean. Bai, azkenean ikusten duzu benetan arrazakeria non dagoen, ez? Aurpegia jartzen dutzazu. Bai, izan ere, Obama presidente beltza zen, eta bere diskursoa oso diskurso aurrerakoia zen, baina berriz hasierara goaz, ez? Estatu Batuetan arrazakeria sistemiko bat dago. Arrazakeria sistemiko hori ez dago etxe zurian bakarrik, ez? Dago Wall Streeten dago, Hollywooden dago, eta hortik, imaginatu ezakezun txoko guztietan, ez? Hezkuntzan, polizian, justizia sisteman, ez? Ez dago soluziorik Estatu Batuetan, gatazkaren soluziorik justizia sistema aldatzen ez baldin bada. Eta nik Joe Biden ez dut ikusten 4 urtetan erreforma handi bat egiten, eta ez da datozen 20 urteotan ere. Nik uste dute nolabait ere supremazia zuriaren botere hori aldatzea edo eraistea oso zaila dela Estatu Batuetan. Bai, igual ikusten dalako erantzuna gero eta askarrago datorrela, ez da? Joe Bidenen presidentetza baino lehen, ja Kapitolio hartuta euen, orduan nola moztu hau, ez? Beti frenoa jarri beharra, beti gertatuko dalako, hau ziklikoa dalako, ez? Bai, egia da, horre batetik, liburuan badago metafora bat, ez da, araknido erraldoiarena, ez? Nik uste dut, nire teoria da, Estatu Batuetan, nolabait ere, aurrera pauso bat eman den bakoitzean, arrazakeriaren aurka, berdintasunaren alde, beti atzera pauso bat egon dela, ez? Adibidez, gerra zibila gertatu zenean, Lincolnek esklaboak askatu egin zituen, ez? Eta hor, izugarrizko aurrera pausua eman zen. 10 urtez, Estatu Batuetako armadak okupatu zuen hegoaldea. Ordu arte, errebelde zen estatuak, ez? Okupazio militar bat gertatu zen 10 urtez, eta okupazio militar hori gertatu bitartean, beltzek eskubideak lortu zituzten hegoaldean, Alabaman, Mississippin eta beste hainbat estatutan, ez? Eta bapatean, bozkatzeko aukera zuten, jabegoa, propietatea izateko eskubidea, eta aurrera pauso hori gertatu zenean, etorri zen danbatekoa, ez? 10 urte horiek pasa, Estatu Batuetako armada erretiratu zen hegoaldeko estatu horietatik, okupazio militarra amaitu zen, eta hor etorri zen segregazioa, ez? Segregazioaren legeak hegoaldeko estatuek aprobatu zituzten Jim Crow izeneko lege horiek. Eta berriz ere, naiz eta beltzak ez ziren esklabu, praktikan esklabu bilakatu ziren berriz ere, ez? Ordaindu gabeko lanak, lanpostuak legezko bilakatu ziren, izugarrizko zapalkuntza gertatu zen, ez? Urte horietan. Gauza bera gertatu zen, eskubide zibilen garaian, ez? Joan den mendeko 60. hamarkadan, Martin Luther King eta beste hainbaten borrokari esker, beltzek bozkatzeko eskubidea lortu zuten, ez? Hegoaldeko estatuetan. Hori lortu ondoren, etorri zen berriz atzera pausoa, ez? Araknido hori berriz ere esnatu zen, ez? Eta etorri zen Nixonen garaia, ez? Eta berriz ere politika arrazistak eta hegoaldeko Wallace, Alabamako gobernadorean politikak eta bar. Eta gauza bera gertatu zen Obamarekin, ez? Nik beti izaten dut hori, aita fundatzaileek, Jefferson, Washington, hauek sortu zutenean, Estatu Batuetako estruktura hori, demokrazia handi horren estruktura sortu zutenean, estruktura horren barruan, munstru hori gelditu zitzaiela, ez? Eta armi-arma erraldoi horren sarea deusezten den bakoitzean berrira ikitzen duela, ez? Eta araknido handienetako bat, Donald Trump. Bai. Trumpistan dituzuzuk, garai arei, Trumpen kasuan Obamaren erantzuna da, kasu honetan Trump bera da Obamaren erantzuna, edo beste arrazoi batzuk badaz. Batetik, egia da Trump dela lehen nioena, ez? Nolabait ere gizarte alienatu eta amorruz betetako gizarte baten erantzuna, ez? Obamaren politiken aurka, Obamakerren aurka, ez dakit, Auzitegi Gorenak sexu berekoen arteko ezkontzak legeztatu zituen Obamaren garaian,
Horrek izugarrizko kortozirkuitoa sortu zuen, eta gizartearen zati handi bat horren aurka matxinatu zen, ez? Askok Trumpi bozkatu zioten, Trumpek jakin izan zuen hauteskundeak irabazi behar zituen konterrietan, oso ongi bideratutako kanpaina izan zen, sare sozialei esker, interneti esker, Cambridge Analytica bezalako internet enpresei esker, hauteskundeak boto kopuruan galdu egin zituen, Hillary Clintonek irabazi zituen, 3 milioi botorekin, 2006an, baina hala ere, etxe zuri iritsi zen, ez? Hauteskunde sistema berezi horregatik, ez? Irabazi zuelako, irabazi behar zuen leku horietan, ez? Fenomeno hori dator, eta nik uste dut mendebaldeko leku askotan gertatu dela, 2007-2008ko krisi ekonomiko eta atzeraldi ekonomiko horretatik, ez? Langile klaseak eskuin muturrerantz egin zuen, ez? Frantzian ere gauza bera gertatu zen, esaterako Pas de Calais edo Marseillako feudo komunista horiek bilakatu ziren Le Penen gotorleku, ez? Voxekin, Espainiako langile auzo asko Voxen gotorleku bilakatu dira, ez? Hori bera gertatu zen Apalatxeetan, Pensilvania, Michigan bezalako industrialde importanteetan, eta hor irabazi zuen Trumpek, ez? Amorru horrek irabazi zuen. Amorru horren atzean gauza asko daude, ez? Batetik egia da langile klasearen aukera falta hori dagoela, amorru hori dagoela, baina atzetik etorri ziren gero, ez, supremazistak, eta hori Charlottesvilleen ikusi genuen 2017an gogoratuko duzue, lehenbiziko aldiz ikusi genituela nazien desfileak, ez, antortxekin, Virginiako hiri unibertsitario batean, hor izugarrizko gatazka sortu zen, talde antifasistek ere bertara jo zuten, Black Lives Matter mugimenduak, eta horrelako gerra zibil txiki bat gertatu zen Charlottesvilleen, ez, 2017an. Eta hor nik uste dut hasi zela orain bizi dugun zatiketa ikaragarri hori, ez? Eta zatiketa horren ardura ez du Trumpek soilik, ez? Nik uste dut neurri handi batean edabideek, Estatu Batuetako edabide handiek ardura handia dutela, ez? Trumpek izugarrizko audientziak ematen zituen. CNN kateak bere historian inoiz izan dituen audientzia handienak zituen. Beraz, CNNek bazekien Trump etengabe gomertzuela bere informatiboetan, ez? Audientzia horri eusteko. Eta nik uste dut Trumpa guztiak irentsi zituela CNN-ek, New York Timesek, Washington Postek, hau da, nolabait ere Trumpen aurkako prentsa horrek, ez? Eta marra gorri asko pasa zituela, ez? Beste aldean, Estatu Batuetako eskuinean daude, Fox News edo Newsmax bezalako eskuineko telebista kateak eta edabideak. Eta nolabait ere Estatu Batuetan gertatu zen fenomeno oso kurioso bat, nik uste dut gerora beste leku batzuetan gertatu dena, eta da, bi gizarte paralelo sortu zirela, ez? Osa, nire iruditzen zait, Estatu Batuetako gizartea dela, nolabait ere, horrelako bi sala handi bezala, ez? Batean pelikula bat ikusten ari dira, eta ondoko salan, ondoko zinean, beste pelikula erabat ezberdina ikusten ari dira, ez? Eta ez dute elkar gurutzatzen kalean, ez? Bi gizatalde horiek, ez? Batzuk ikusten ari dira, Fox News, Newsmax eta eskuineko edabideen pelikula, esaterako gizartearen erdia konbentzituta dago, azken hauteskunde hauek ez direla zilegi izan. Trumpek irabazi zuela? Trumpek irabazi zuela eta lapurtu egin zizkiotela hauteskundeak, iruzurra egon zela, ez? Hortaz konbentzituta daude, eta horretan ardura handia daukate edabide horiek, eta ondoko zinean, beste batzuk ari dira ikusten CNN-ren pelikula, ez? Eta New York Times, bide batez, ona Europara iristen zaigun pelikula hori, ez? Beraz, edabidek hor badaukate ardura handia. Eta gero, edabiderik ikusten ez duen jendearen kopura geroz eta handiagoa da. Eta informazioa beste leku batzuetan, ez dakit, holako kalekantoi ilunetan bilatzen duen jendea ere badago, ez? Esaterako, QAnon bezalako konspirazio teorien jarraitzaileek, ez dute edabideek ikusten, horiek interneten bilatzen dituzte eta interneten, sare sozialetan, geroz eta zabalduagoak daude, konspirazioak, eta nik uste dut horrek ere... Eta Trumpen kasuan bere errealitatea erakustea da bere abilezia, ez? Baina beldurra eragitea ere bai.
Eta hori ere gurien ikusten ari gare, ez? Beldurrak ze garrantzia dauken, hauteskundeak irabazteko edo manipulatzeko, ez? Bai, lehen aipatzen genuen, ez? Haserre hori beldur ere bilakatzen da, ez? Edo nik esatu dut, Estatu Batuetako gizartea oso beldurtia da, neurri batean, ez? Jabego pribatuaren defentsa, oso kanpoko fenomeno guztien aurrean askotan beldurra aurkitzen duzu, ez? Baina klabea ez da hori, klabea da beldurra erabiltzen jakitea, ez? Eta Trumpek hori oso ongi egin zuen, ez? Immigrazioaren inguruan, beste, ez? Trumpek behin eta berriz errepikatu zuen, Mexikotik datozen Erta-Amerikar horiek guztiak bortxatzaile, lapur eta kriminal batzuk direla. Nik gogoratzen dut Las Vegaseko Euskal Etxeko presidentearekin izan duen elkarrezketa batean, euskaldun petoa, markinan jaioa eta Vietnameko gerran veterano izandakoak, hori izaten zidala, mezu hori behin eta berriz errepikatzen zidan, ez da? Esaten zidan, eske ona Mexikotik datozen guztiak kriminal batzu dira, ez? Eta nik izan nion, zu noizbait ere etorri zinen herrialde honetara, ez? Imigrante bezala, ez? Eta baina gu legez etorri ginen, eta ez oso barneratua dago hori, beldur hori, ez? Eta beldurraren erabilpenak boto asko ematen ditu, ez? Estatu Batuetan hori argi dago, klabe bat izan zela. Eta lehen aipatu zu ez, edabidean ardurare bai, Kapitolioaren okupazioa ikusi ginunean, gurean behintzat, ez dakit, superprodukzio baten irudiak bailiran, ez? Erakutsi zizkiguten, eta ez dakit zer dagoen horren atzean, gurot esan, horren beste gustatzen jaku superprodukzio bat ikustea, eta dana sinisteko behar hori daukegu, ez dakit, superprodukzio bat ikusita, pelikula bat ikusita, edo zuk sentitzen zu kazetari bezala frustrazio hori. Edo ez dakit, iruditzagat edabideen lana ontxe bertan hori dela, ez? Pelikula bat erakustea eta txarra eta onan paperroiek banatzea. Bai, Kapitolioko erasoaldia ikaragarria izan zen, ez? Izan zen pixka bat Trump aroaren epilogoa, ez? Olako zerbait gertatu behar zen, ez? Trumpek etengabe elikatu zuen, konspirazioaren teoria, iruzurrarena, gezurrarena, gero, lehen esan dudan, kalekanto izkutu horietan informazioa lortzen duten horiek geroz eta gehiago dira, ikusi genituen, ez? Gero, adarrak zituen beste tipo hori, esaten baina hauek nortzu dira, ez? Hauek ez dira liburuetako fascistak, ez? Hauek ezberdinak dira. Aldatu die, bai, itxuraz behintzat aldatuta. Neurri handi batean horre dauka zer ikusia, ez? Sare sozialetan eta mugitu diren teoria asko, QAnon bezalako mugimenduak eta bar. Eta, bai, nolabait ere, ura izan zen, bai, ematen du pelikula bat izan zela, nik momentu batean, nigo goratzen dut, egun gutxitara Washingtonera joan nintzela, Bidenen kargu hartzera, ez? Oldarraldi hori gertatu eta gutxira. Eta ikusi nuen ez nuen sinisten, ez? Eta iritsi nintzenean Washingtonera ez nuen errekonozitzen hiria, ez? Hiriburua. Zegoen erabat militarizatua, kaleak utxik, alde batetik pandemiagatik, ze pandemiagatik ere egia da, ia guztia itxita zegoela, jenderik ez kaleetan eta bar, baina bestetik checkpointak zeuden, ez dakit, Afganistanen ikusi izan ditudanak bezalakoak, esan dut, armada, Estatu Batuetako armada kaleetan, ikaragarria zen, ematen zuen beste herrialde batean geundela, ez, horrelako distopia batean geundela. Eta egia da, neurri handi batean hori izan dela Trumpistan, ez, Trumpen garaia, ez. Nolabait ere, Estatu Batuak, edo guk behintzat Estatu Batu ez dugun irudiaren kontrakoa izan dela. Edo agian benetako Estatu Batuak ziren horiek, ez? Guk Estatu Batuen irudi oso konkretu bat daukagu. Euskal Herria Estatu Batuen satelite kultural bat da, neurri handi batean, ez gure referenteak zineman, literaturan, musikan, Estatu Batuetan daude. Esazu, kolonia kulturala garela, ez da? Estatu Batuen kolonia kulturala. Bai, kolonia edo satelite bat, edo behintzat oso izugarrizko itzala dute Estatu Batuek guregan, ez? Eta guk, mezu asko erosi ditugu, ez? Handik. Eta besteak beste, Estatu Batuetan Hollywoodek nolabait ere ordezkatu du memoria historikoa. Estatu Batuetan ez dago memoria historikorik. Jendeak ez daki indigenak akatu zituztela 1822tik aurrera.
jendeak ez daki Gernikako bombardaketa gertatu baino 16 urte lehenago gertatu zela Estatu Batuetan Tulsa hirian munduko bombardaketa edo airez egindako lehen bombardaketa populazio zibilaren kontra, auzo beltz baten aurka. Wall Street beltza deitzen zena. Kontatu hori. Bai, horrelako mila historia daude, eta jendeak ez ditu ezagutzen, ez? Eta askotan guri iritsi zaizkigu gauza horiek zinemaren bitartez, ez? Wall Street beltzaren historia ikaragarria da. Eta inork ez du ezagutzen Estatu Batuetan. Ni konturatu naiz, eskoletan ez da irakasten, jendeak ez du ezagutzen. Hau 1921 gertatu zen. Wall Street beltza zen Oklahoma estatuan zegoen auzo bat, Tulsa hiriko auzo bat zen. Bakizu Oklahoman petroleo putzu asko daudela, Texas iparraldean dago, petroleo zonalde ezagun bada, eta beltzak nolabait ere segregatuta bizi ziren auzo horretan petroleo putzuak agertu ziren. Eta beltzek kudeatu zituzten, ez? Komunitate afroamerikarrak nolabait ere ustiatu zituen putzu horiek, eta petroleo hori esker aberastu egin ziren. Eta batean, holako anomalia ikaragarri bat sortu zen Oklahomako bazter horretan, eta izan zen, auzo beltz aberats bat. Non eta Oklahoman gainera, oso estatu segregazionista batean, ez? Hori urte gutxi iraun zuen horrek, ez? Izan ere, 1921 egun horretan bombardeatu zutelako auzo hori, ez? Erabat deuseztu egin zuten, armadaren abioiak erabiliz gainera. Hor, Oklahomako Ku Klux Klaneko buruak polizian infiltratuta zauden, gatazka bat gertatu zen, beltz eta zurien artean, eta aitzaki horrekin deuseztu egin zuten auzoa erabat, ez? Eta inoiz ez da izan berreraiki Wall Street beltza, ez? Zenbat jende hiltzen ere ez dakite, batzuek esaten dute 300 gutxien esaten dutenak, eta 300 artean, ez? Zituzten lurperatu, ez daude gehienak ibaira bota zituzten, ikaragarria da, eta horrelako garbiketa etniko episodio asko gertatu ziren garai hartan, ez? Eta hori jendeak ez du ezagutzen. Horregatik esatu dut askotan, Estatu Batuetan memoria historikoa ordezkatu duela ikuskizunak, Hollywoodek. Horregatik iruditzen zaigu dena ikuskizuna dela Estatu Batuetan, ez? Horregatik ikusten dugunean Kapitolioaren oldarraldia, eta ikusten ditugunean hor senatuko plenarioan sartzen, eta personai adardun horiek, iruditzen zaigu hori fikzioa dela, ez? Baina hori da benetako Estatu Batuetako. Horregatik erakartzen gaitu hemen Euskal Herrian, ez? Horrelako istorioek. Eta gero, ez dakit, kasu honetan, zuk esan duzu kolonia kulturala, azkenean edo satelite bat garela, kasu honetan, oin bagabiz ikusten eskuimiturreko talde asko, Europan, Donald Trumpek egin dauen jarrera arrokeri hori erakutsita, oin beldur hori kentzen ari die eta arrokeri horrekin eurena defenditzen ari die. Zuk nola ikusten duzu, hau arriskutsua izan lehike? Bai, nik uste dute Trumpek erabat aldatu duela mendebaldeko politikagintza eta debatea baldintzatu egin duela, ez? Inmigrazioaren aurkako diskurtsoa gero zeta zabalduagoa dago, ez? Europan bertan. Zer esanik ez, Amerikako beste estatu batzuetan, beste Brasilen, ez? Bolsonarorekin, edo, baina hemen bistakoa da, ez? Alemanian 3. alderdia da, ia neonazia den alderdi bat, ez? Alternatiba Alemaniarentzat. Vox, Le Pen, Frantzian eskuimuturrak gora egin du, gorakada bat izan da. Baina hori ez da izan Trumpen ondare bakarra, ez? Trumpen ondarean nire ustez izan da gehiago zatiketa, ez? Eta zatiketa, Estatu Batuetan sortu duen zatiketa ikaragarri hori, nolabait ere onaino ere iristen da, ez? Ikusten ditugu batzuk eta besteek erabiltzen dituztela oso antzeko diskurtsoak, ez? Eta hori konpontzen, arrakala hori konpontzen oso zaila da. Bakoitza bere kamarari begirari da, ez? Hori da. Oin Trumpistan aroa amaitu da, behintzat hori moton da. Joe Biden, Kamala Harris, Obamaren aroa itzuli omen da, ez? Obamaren promesa horiek, edo antzeko hitzak itzuli die. Zuk nola ikusten duzu momentu hau, garai hau, araknidoa junda, pixkanaka, baina iristeko aukera beba da. Bai, hor dago, araknidoak hor jarraitzen du. Hor jarraitzen dute Michiganeko milizia armatuak esaterako,
talde supremazistek eta oraindik hor daude, mobilizatuta daude, Kapitolioan ikusi genuen, eta egia da orain presidente demokrata bat dagoela, Estatu Batuetan, bere helburu nagusia Bidenek behin eta berriz errepikatzen du da zauriak sendatzea, eta arrakala horiek ixtea, baina oso zaila du. Nolabait ere, Bidenek orain aurrera daraman politika da, nolabait ere, jendea gobernurantz nolabait ere hurbilarazi edo behintzat konfidantza eman jendeari, ez? Estatu Batuetan badira bi ikuspegi gobernuaren inguruan. Bat da, gobernuak balio izan dezake gure bizitzak hobetzeko, ez? Demokratek sinisten dute hori, baina errepublikanoen artean geroz eta zabalduago dagoena da, gobernua etsaia da, ez? Gobernua da gure askatasunak murrizten dituena, gobernua da eta horretarako sortu ziren besteak beste milizia armatuak, ez? Populazioa eta herria gobernuaren aurrean defenditzeko, ez? Eta nik uste dut Biden ari dela besteak beste pandemia eta COVID-aren diru laguntza horiek, familiako ari da $1.500 banatzen, dirua banatzen, nolabait ere horretan ari da Biden, ez? Gizartea bateratu nahi du nolabait ere konfidantza emanez, ez? Eta ez dakit lortuko duen, nik uste dute hori partxe bat besterik ez dela, ez? Azpian dagoena gatazka bat delako, Estatu Batuen bi ikuspegi oso ezberdin daudelako, eta batez ere, eta hau da klabe importanteenetako bat, Trumpek politikoki bizirik jarraitzen duelako, ez? Izan zuten aukera, errepublikanoek politikoki hiltzeko Trump, ez? Impeachment prozesu horretan, ez? Hor bozkatu izan balute, errepublikano gehiengo batek bozkatu izan balu Trumpen aurka, Trump inhabilitatuko lukete, ez? Baina orain Trump biziri dago, eta gainera esan du, 2024 hauteskundeetan ez dakit berak edo beste hautagai baten bitartez, baina trumpismoak hor jarraituko duela, ez? Eta zoritxarrez nik uste dut alderdi errepublikanoak geroz eta argiago duela, trumpismorik gabe ezin dituela hauteskundeak irabazi. Eta horrek nik uste dute asko baldintzatuko duela alderdi errepublikanoa datozen urteotan. Pixka pesimista zara orduan. Bueno, bai, iruditzen zait, bai, ez dakit zer gerta liteken, ez? Alderdi errepublikanoak, kontutan hartu behar da, Trumpek alderdi errepublikanoari batetik izugarrizko mesede egin diola. Alderdi errepublikanoak inoiz izan duen hauteskunde emaitza onena izan zuen aurreko hauteskundeetan, ez? Ia 75 milioi boto. Hau da, 10 milioi estatu batuarrek lehen aldiz bozkatu zioten alderdi errepublikanoari. Eta hori Trumpen meritua da, ez? Eta hori badakita alderdi errepublikanoan. Eta gero kontutan hartu behar da, estatu batuetako politika edo sistema politikoa, ez? Europan ez bezala, estatu batuetan politika oso lokala da, oso tokian tokikoa, ez? Eta senatuan edo ordezkarien ganberan eserleku bat duten politikariek, beraien zirkunskripzioko herritarrei zor diote, ez? Osea, herritarrekin harreman handia daukate, ez? Beraz, Trumpek esaterako bere aurka bozkatu duen republikano baten aurka jarriko balu bere hautagai bat, hautagai trumpista bat, bertatik kenduko luke, ez? Hori badakite republikanoek, badakite galduko luketela haien boterea, baldin eta Trumpen aurka egingo balute. Horregatik, zaila da. Estatu Batuetan politika oso lokala da batetik, eta bestetik, badaude bi plataforma edo bi alderdiak ez dira hemen bezalakoak, ez? Alderdi errepublikanoa eta alderdi demokrata dira bi igogailu, ez? Bi frankizia, ez? Norbait ere politikarik erabiltzen dutena boterera iritsi ahal izateko. Ez da inoiz iritsi presidente bat, presidente izatera alderdi demokrata edo errepublikanoatik kanpo, ez? Beraz, beharrezkoa da alderdi errepublikanoaren plataforma hori boterera iritsi ahal izateko. Eta oraintxe bertan, momentuz alderdi errepublikanoan ez dago inor Trumpi itzala egingo dionik, ez? Eta Trumpek oso ongi daki hori, ez? Eta oso mobilizatuak ditu oinarriak eta gizartea, ez? Beraz, nik uste dut oraindik gerra handia emanen digula. Lehen esan duztazu George Floyden kontrako epaiketa, kontrako ez barkatu George Floyden aldeko epaiketa astelehenean izango dela. Nola ikusten duzu hori? Bueno, George Floyd izan zen, Minneapolisen polizia batek hil zuen gizon beltz hori. Nik uste dut, batetik ez dakit polizia
ez dirudi kondenatuko dutenik. Oso arraroa da, hala ere, epaiketa bat egitea. Poliziak egindako hilketa bategatik, ez? Ez dakit, kasuen 97 inguru konpontzen dira barne espediente baten bitartez. Ez, poliziak indarkeria erabiltzen duenean, edo pistola gizonea emakume bat hiltzen duenean, normalean espediente bat egiten zaio, ez? Egun batzu ez kanpora ateratzen dute. Estatu Batuetan polizia dago bunker batean, ez? Impunitatearen bunker batean babestuta, ez? Eta horregatik diot lehen niona, ez? Justizia sistema aldatzen ez balin bada, poliziaren sistema aldatzen ez balin bada, hau ezin da konpondu, ez? Ez da posible, ez? Kasuen 97 epaile baten esku ez izatea, ez? Eta askotan argi eta garbi frogak daudenean, hau da, mobilaz grabatutako bideoak daudenean, ez? Ez dakit. Bueno, bintzat esperantzua hori badau bintzat egingo dela, ez, epaiketa hori. Bueno, baina ez da iniluna dena, Ez. Gero badago musikaren. Hori da, bai. Hortaz be, bueno, gure bozitzen dugu, bai, hombre, road trip bada, bidaia honetan, bueno, hau dana kontatzen dozu, liburu honetan Las Gretas de Amerikan, musikak badauke garrantzia handia, musikak erakutsi dozkulako historia hau guztia, ez? Kantuen bitartez, eta gainera badaz, bueno, abesti batzuk ere zerki bilakatu direnak, askotan aipatzen duzun abesti bat, Strange Fruit, Billie Holidayren abestia, eta horrek badauke, bueno, historia polita. Bai, musikan lehen nion, ez? Guretzako, baita Euskal Herrian ere, Estatu Batuetan erreferente asko ditugu, ez? Bai. Eta nik uste dut, Estatu Batuetan tradizio aurrerakoi antiarrazista ikaragarria izan dela, ez? Eta tradizio hori dator, 30. hamarkadatik, gero makartismoa pairatu zuen belaunaldi horrengandik, eta ona ere iritsi zaiguna, ez? Ez dakit, hor dago Buddy Guthrie, eta agian Buddy Guthrie denek ez dutzu ezagutuko, baina Bob Dylan bai, ez? Eta Buddy Guthrie, edo Bob Dylan hartu zuen Buddy Guthrie bere aita musikal bezala, ez? Niretzako musikak, eta liburuan erabiltzen dut musika nolabait ere ardatz bezala, beste alde argitsu hori erakusteko, ez? Ze egia da Estatu Batuetan badagoela, ez? Eta Estatu Batuetan konkista sozial asko gertatu izan dira, ez? Ez dakit, LGTBI mugimendua New Yorken hasi zen, ez? 70. hamarkadan feminismoaren mugimendua ikaragarri izan zen Estatu Batuetan, ez? Arrazakeriaren aurkakoa zer esanik ez, ez? Beraz, hor egia da... Bueno, eta hip-hopa. Hip-hopa, punk mugimendua, bai, gauza asko Estatu Batuetan, agian ez diren denak Estatu Batuetan sortu, hip-hopa bai, ez? Eta gero beltzek duten, ez? Eta kultura beltzak, nola Estatu Batuetako kultura definitzen duen goitik bera, ez? Afrikatik ekarri zituzten esklabu haiek, nola, ez? Erritmo haiek, eta musika nola eraldatu zuten. Bai, maitasun pixkat adierazpen batu nahi dituzuen, ez? Estatu Batuekiko maitasun hori sentitzen duzula, ez? Musikarekiko. Bai. Batez ere, hombre, gero, adibidez, Buddy Guthrie aipatu duzu, eta, bueno, bere abestia ere zerki bilakatu dana, This Land is Your Land. Gero horbe gertatzen die distorsioak, ez? Bueno, George Bushek erabili zauelako, abesti hori. Buddy Guthrie antifascista zanean, ez? Holako, bueno, bitxikeriak gertatzen die. Bai, This Land is Your Land, izan zen kanta komunista batek idatzitako kantu bat, ez? Eta gerora, Bushek erabili izan zuena bere kanpainan, ez? Eta Estatu Batuetan nolabaiteko ereserki patriotiko bat dena, ez? Bai, egia da. Hor badago, Spotifyen badago zerrenda bat, Las Gretas de Amerika ditzen dena, eta hor agertzen dira... Bai, ez dakit liburua irakurri dozuen, baina, bueno, liburua irakurtzen badozue, hartu Spotifyn, hartu zerrenda hori, eta jarraitu irakurtzen dozen bitartean abesti horiek entzuten, ze benetan plazerrutxa da. Bueno, gero ez dakit, aipatzeko baita, Donald Trumpen kasuan musikariekiko uki dauen, bueno, ez da bi nahi izan, eurekin ezer, Donald Trumpetaz ez da bi jakin nahi ezer, eta arazo asko uki ditu, musika erabiltzeko, ez, bere kanpainetan. Kanye West, uste izan da bakarra. Kanye West izan da bakarra, Donald Trumpen alde, ez da buena, baina hor badago baita, ez, musikan garrantzia politikoki. Bai. Egia da, Estatu Batuetan, ez dakit, artista gehienek alderdi
demokratarekin lerrekatu dira, ez? Baina bai, hor badago abeslari bat, eta Estatu Batuetan mundu guztiak koinziditzen du, bi mundu horiek, bi planeta horiek elkartzen dituena. Eta da, ez duzu asmatuko norden. Ez? Dolly Parton. Hombre, ja. Dolly Parton da bi Amerika horiek maitatzen duten bakarrenetakoa, ez? Eta gainera orain COVID-arekin txertoa finantziatu duena, bere diruaz, eta bai. Oso emakume interesgarria da, bai. Bueno, danok maite dugu, baita, Dolly Parton. Bueno, ez dakit baten batek galderaren bat, edo hausnarketaren bat egin nahi dauen, mikrofona pasako dugu, eta bueno, animatu, zer galdetzera Mikeli, baita. Hortxe mikrofona. Hortxe daz, bai. Botoia, igual, ez da entzuten. Bai. Bai. Estatu Batutako kirol mailako aurpegisak eta askotan saskibaloi, atletismo, neurri handi baten beltz koloreko zera dira, eta horri badauki boteria eta gainera urten daue oso indartzuta, zera ez? Horreik ze eragin daukie, zen orainoko gizartika zenbateraino mobiru daue edo gorpustu daue edo, ez da? Bai, nik uste dut hor referente asko daudela, ez? Futbol Amerikarrean besteak beste Kaepernick izan zen lehen jokalaria Estatu Batuetako ereserkia jartzen zutenean belaunikatzen zena, ez? Arrazakariaren aurkako keinu bezala, eta Trumpek lortu zuen Kaepernick ligatik kanporatzea, ez? Eta ondoren egia da NBA-ko LeBron James eta beste askok adierazpen oso potenteak egin dituztela, ez? Horren inguruan. Bai, egia da, hor badaukatela bozgorailu bat, ez? Gutxiengoek edo afroamerikarrek, ez? Eta arrazakeriaren aurka eta adierazpen asko egin dituztela, ez? Bai. Bai, kirola ere bada, ez? Kultura bezala ere, beste, ez? Gai, arrazakeria baita, bueno, azalakin lotu dugu, baina, bueno, klasismo kontua be, hortxe dau, eta azkenian, bueno, boterea dauketzunean, azalak agian gero, ez? Lauzutu iten da, araz hori, ez? Eta, bueno, kasunetan gertaleike. Besteren bate galde, bai. Bai, arratzaldeon. Nire galdera dator, apur bat, Estatu Batuetatik nola ikusten da Europako ongizate gizartea. Hau da, beraiek ez dauki, da pribatua guztiz dana, nahiz eta hezkuntza, lehen hezkuntza bai dago sistema publiko potentia. Bai. Gero ja, uste dut unibertsitate garaien hori dana pribatu zetu egiten dela guztiz, baina osasun arloan, ez dakit nola funtzionatzen da. Ume txiki bat, ez badauka gizarte zerbitzurik, osasun arloan nola, eta hori nola ez dago ikusten, beraiek. Bai, hori nik uste dut, kulturalki gehien aldentzen gaituen arrakala horietako bat, ez? Osasunaren ikuspegia, esaterako, eta askotan guretzako ulergaitza dena, ez? Nola, Obamak eman zuen pauso hori. Obamak ez zuen osasun unibertsala edo osasun publikoa martxan jarri, inondik inora. Estatu Batuetan badakizu sistema pribatu baten bitartez lortzen dela. Zelan jarlike jendea gizarte horren kontra? Zelan horren kontra? Bueno, hori da, nola baitere lehen esaten nizuena, badaude Estatu Batuetan gizartea zatituta dago, gobernua nola baitere ikusten dutenak aliatu moduan, eta gobernua ikusten dutenak askatasunak murrizten dituen ente bat moduan, ez? Eta beraientzako, askorentzako, kontserbadorentzako batez ere, osasun, esaterako Obamak egin zuena, hau da, behartu mundu guztia aseguru pribatu bat erostera, prezio merkeagoan, subentzio baten bidartez,
baina azken finean behartu jendea, eta ez bazenuen asegururik erosten isun bat jartzen zizun gobernuak, hori eraso bat moduan ikusten zuten, ez? Askok esaten zuten, bueno, zergatik behartu behar nau ni gobernuak nire osasunarekin, eta nire gorputzarekin, eta nire bizitzarekin nahi duan egitera, ez? Askotan, iruditzen zaigu, batez ere hemen daukagunagatik, ez? Hemen, historia batengatik, konkista batzuk gertatu direlako, badaukagu osasun unibertsala errekonozitua, ez? Baina estatu batuetan ez dago horrelakorik. Guri normala iruditzen zaigu, ez dakit, ambulategira edo ospitalera joan, eta gure kreditu txartela ez eskatzea, ez? Eta estatu batuetan hori da egiten duten lehenbiziko gauza. Zuk urgentzietara zoazenean, ezer galdetu baino lehen zure kreditu txartela pasa behar duzu, ez? Bueno, hori, askorentzat, gobernuak hor muturra sartzea, ikusten dute eraso bat bezala, ez? Zergatik behartu behar naunik gobernuak. Hor bada hautagai bat izan zen, Bernie Sanders, nolabait ere Europako gizartea eraman nahi izan zuena estatu batuetara, edo modelo hori proposatzen zuena, ez? Benetako osasun publikoa, benetako hezkuntza publikoa, unibertsitate publikoak, eta nik esan nuke estatu batuetan nolabait ere eredu horretan sinisten duen gizartearen zatia geroz eta handiagoa dela. Eta hori ikusten da, esaterako New Yorken, bueno, hor bakizu estatu batuak direla bi kostalde, ez? New York edo ekialdeko kostaldea eta mendebaldekoa, Kalifornia eta gero erdian dagoela izugarrizko artadi bat, ez? Hori nik horrela definitzen dut, gero artadi horretan bada, ez? Aniztasun handia, baina egia da bi kostaldeak oso ezberdinak direla, ez? Eta bi kostalde horietan nik uste dut gehiengo batek, inkesta bat egingo bazenu, babestuko lukeela, ez? Osasun unibertsala, esaterako. Baina gero, beste estatu horietan, gehiengoak ez du horretan sinisten, ez? Eta gobernuaren aurka edozer egiteko prest daude. Nioen, esaterako, armak izatea estatu batuetan, eta miliziak sortzea eta bar, horretarako da. Zuk eskubidea duzu konstituzioaren arabera arma bat izatea eta arma erakutsi eta erabiltzea gobernuaren gandik zure burua babesteko, ez? Bai. Nik goratzen dut Santiago Abascalek hauteskunde kanpaina batean esan zuela gauza terrible bat, ez zen, Espainian pistola bat eramatea zilegi izan beharko lukela, ez? Legezko izan beharko lukela, ez? Nik esan dut, honek ez daki, ez? Osea, beste estatu batuetan horrek beste esan nahi bat du, ez du zer ikusirik, ez? Hemen daukagune... Superproduceren eragina, esango da. Segurazki, da pixka bat aplikatzea hemen hango filosofia bat gehiegi ulertu gabe, ez? Zer dagoen atzean. Besteren batek nahi dau? Zerbait galdetu? Bai? Eso. Zuten da? Bai. Nik arrazismoa buruz entzuten dutenean askotan etorte jat burura beltzen aurkako erasua, ez? Baina, hauentara gutxi ikusi dugu edo entzun dugu komunikabideetan zelan egondan eraso bat ustote masajeka eta Asiar Amerikan kontra, ez da? Orduan, da pixkat zure iritziz, han arrazismoak maila, hau da, hango txuriek, batzutan joan itxen da, hango txuriek baltzekiko arrazismo maila handixo bat daukie, ez dakite indigenen aurka baino, edo asiaren kontra baino. Bai, mailak, beti daude mailak, ez? Nik gogoratzen dut behin elkarrezketa bat egin niola Baltimoreko polizia bati, polizia bikote bati, eta bia latinoak ziren, zen Puerto Ricokoak ziren. Eta hurbildu nintzen, beraiekin hizketan hasi ginen, eta galdetu nien, ez? Zuek arrazakeria ikusten duzue komisaldegian, eta esan zaten noski baiet, etengabe, guk ezin dugu gazteleraz hitz egin, ez? Eta etengabe baztertzen gaituzte, eta gutaz farra egiten dute, edo biner deitzen gaituzte, biner, da, bai, hori da, biner, ez?
Eta esaten duen, bai, arrazakeria polizian ikaragarria dago, zuriek edo anglosajoiek gure aurka duten jarrera erabat arrazista da. Eta gero, beraiekin hitz egiten ari nintzen esan zen, bueno, kontutan hartu behar da, beltzak ikaragarria direla, ez? Osea, ulergarria dela poliziak tiro egitea beltzen aurka, hori izaten zean horrek berak, ez? Puerto Riqueño horrek ulergarria da, ze beltzak dira insumisoak dira, ez? Osea, ez dute kasurik egiten eta oso arroak dira eta begira horre ere arrazakeria ikaragarria dago, ez? Eta Estatu Batuetan behin gutxiengo ezberdinekin hitz egin ezkero eta konturatzen zara maila ezberdinak badaudela, bai, eta arrazakeria badago. Eta Asiar Amerikarrekin arrazakeria ikaragarri handitu da Trumpek esan zuenetik edo diskursoa zabaldu zuenetik, esanez Txinatik datorren birusa dela koronavirusa, Kung Flu deitzen ziona, ez, edo China virus, eta horrek arrazakeria jarrera hori eta erasoak eragin ditu, ez, Asiar Amerikarren aurka, ez. Ero egia da, badirela, ez dakit, estereotipo arrazista asko daude, ez, eta asiarrena askotan dira bestelako estereotipioa dira, ez, ez dakit, oso azkarrak direla, edo oso, baina bai, badago, jakina bai, eta badaude maila ezberdinak. Beltzen kasuan, nik esanen duke, argi eta garbi hor gatazka badagoela, eta ikusten dela, oza, gatazka politikoa da, hor badago Ta-Nehisi Coates izeneko idazle bat, esaten duena, afroamerikarrekin eta indigenekin baita, baina bera afroamerikarrez ari da, erreparazio historikoak behar direla, ez? Eta esklabutzak eragindako pobrezia, egia da, esklabutzatik datorren pobrezia dela, ez? Beltzek oraindik ere pairatzen duten hori, hori nolabait ere estatuak errekonozitu egin behar duela eta erreparazioak behar dituela, ez? Eta bueno, horrelako, ez? Horrek agerian uzten du, afroamerikarren kasuan, baita indigenen kasuan ere, arrazoi historiko bestelakoak daudela, ez? Baina bai, jakina. Arrazakeria baditu maila ezberdinak, bai. Horbait gehiago? Animatuko dana. Bueno, nik ingotzute pare bat eskat. Erreserban. Estatu Batuak zehozer bada kapitalismoaren paradigma be bada. Orduen, ni galdera da, zertzelaren batzuk intxuzu, edabideen interesen inguruan, nolaiz Trump, nolaiz azkenien negozio be badala, ezta? Orduan, ekonomiari interesatze jako arrakala sozial horrei konpontzea, ala interesatze jako kapitalismoari arrakala horreik sakontzea edo mantentzea gutxienez. Bai, nik uste dut, bueno, ez dela, obvio bada esatea, kapitalismoak bizi irauteko desberdintasun sozialak beharrezkoak dituela, ez? Eta Estatu Batuetako adibidea oso argia da. Estatu Batuetan kalkulatzen da 40 milioi biztanle pobrezia sakonean bizi direla, baina pobrezia maila oso larrian, ez? Ia 40 milioi. Eta Estatu Batuetan horrek sistema ekonomikoak ahalbidetzen du, ez? Nik uste hori bistakoa da. Gero, arrakalak konpontzeko edo interesatzen zaion ala ez, hor egia da, esaterako Trumpek lortu zuela Estatu Batuetan esaterako sektore ekonomiko oso zehatzen babesa, ez? Berak, badakizue, ez duela sinisten, edo ez duela sinisten energia garbiengan eta bueno, behin eta berriz esan zuen, ez? Aldaketa klimatikoarena hoax bat dela edo gezur bat dela, ez? Eta berak hasiera-hasieratik kanpainan lobby petrokimikoaren babesa izan zuen, ez? Horrek ahalbidetu zuen gero Wall Streetek berarengan konfidentza izatea, ez? Eta botere ekonomiko horrek nolabait ere gorantzera eman zuen Trump, ez? Baina gero egia da, badagoela beste industria bat geroz eta indarra handiagoa duena Estatu Batuetan, teknologikoa, bere aldetik bidea egin duena, ez? Eta nik uste dut orain nolabait ere Estatu Batuetan geroz eta argiago dagoela, nolabaiteko gobernu paralelo bat dagoela, orain Bidenek nolabait ere besarkatu ditu, ez? Bezos eta hauek proposatzen dituztenak. Besteak beste, Amazon izan da Estatu Batuetan parke eoliko gehien eraiki dituena. Osea, Amazonek berarentzako eta gero energia hori saltzeko, ez? Eta
Eta nik uste dut, hor botere ekonomikoa nolabait ere aldatzen ari dela baita ere, ez? Baina bai, sistema kapitalista batean, eta estatu batuak dira horren paradigma, esan duzun bezala, ez? Argi dago ezberdintasun sozialak beharrezkoak direla, eta ezberdintasun sozialak dauden bitartean, eta ezberdintasun horiek kolorea duten bitartean, eta estatu batuetan horrela da, gatazka betikotuko da, ez? Hor ez dago soluzio handirik, ez? Lehen aipatu duzu hauteskunde garaixan eta ez, Trumpen garaixan eta zelan prentza zelan alderatu da, alde batera, bestera, botere handixa, suposatu dut, botere handixa daukela prentzak estatu batutan, konparatu leike estatu batutan da Europa mailan prentzaren indarra eta etika maila. Ez dakit, nik uste dut, Europan neurri handi batean gertatzen ari dela estatu batuetako fenomeno hori bera. Estatu batuetan niretzako askoz ere ikusgarriagoa da gauza bategatik. Estatu batuetan prentsa askatasuna hasiera-hasieratik egon delako babestua, ez? Eta izan da nolabait ere erreferente bat munduan baita ere, ez? Prentsarekiko jarrera, bai gobernutik, bai prentsaren papera, nolabait ere boterea kontrolatzeko tresna gisa, eta hori izan da estatu batuetako demokraziaren ezaugarrietako bat, ez? Prentsa askatasuna. Eta hori asko aldatu da, ez? Eta azken hamarkadan neurri handi batean estatu batuetako ez prentsa edo hedabidea bakarrik, nik uste dut politika guztia Europe hartu egin dela neurri handi batean, ez? Zatiketa hori, prentsak hartu duen jarrera hori, esaten dizun bezala, CNN niretzako, nik CNN asko errespetatzen nuen, ez? Eta, bueno, oraindik errespetatzen dut, oso telebista ona egiten dutelako, eta oso informatibo onak egiten dituztelako, baina CNN bilakatu da demokraten Fox. Zuk entzuten bali baduzu Anderson Cooper bezalako aurkezleek esaten zituzten gauzak, ikaragarria dira, ez dira. Eta beste aldean daukazu Fox, eta Tucker Carlson bezalako ultraeskuindarrak, ez, informazioa ematen, ez. Hemen gure inguruan, ez dakit, Euskal Herrian agian ez hainbeste, baina polarizazio hori Espainian ikusten da, esaterako, ez, geroz eta gehiago, ez. Espainiako prentsak duen polarizazio hori, eskuin eta ezker artean, ez. Gertatzen da, Espainian besteak beste, talde enpresariala handienak bi aldetara jokatzen dute, ez? Besteak beste Antena 3 eta La Sextarekin gertatzen dena, eta hori estatu batuetan ez da gertatzen, ez? Alegia talde batek nolabait ere, bai ezkerreko zein eskuineko kateak edo programak izatea, ez dakit. Gaur, frivolidade bat esan behar dute, baina gaur esan diate, Telecinkon badaudela bi programa, bat, horren Rozi Itoren kasu hori, zu gehiagi jarraitu, baina batzuk, baten alde daudenak, programa bat Rozi Itoren alde dagoena, eta beste talde bat dagoena bere senarraren, edo senarroiaren alde, ez? Eta nizu dut, eske hori da, Espainian talde mediatikoek egiten dutena, ez? Audientzia guztia bere ganatzen dute, ez? La Sexta eta Antena 3, beste, dira talde bereko Estatu batuetan hori ez da gertatzen. Ez da gertatzen, estatu batuetan polarizazioa erabatekoa da, ez? Talde handietan esan dut, kableko telebista handietan. Ez dakit, balio izan duen, hausnarketa honek zerbaitetarako, baina. Inor animatzen. Bueno, nik uste dira, gainera... Nik azkena, bai? Venga, bale, eta gero ja zuritxiko zut. Perfecto. Geopolitikan, bai? Ni batzan pentsaot, estatu batuetako barne krispazio hori dela kanpuen eragina galtzen da bilelako. Eta horrek astoratuta dauzkola, bai? Nola ikusten duzuzuk? Estatu batuak, mundu mailan, aipatu dituzu txinatarren mamu hori nola be erabili dagoen, ez? Trumpek nola ikusten duzuzuk? Ezautzen dozula mundua, hola? Nola ikusten duzu? Estatu batuak
besteen gandeukien eraginarekiko, batez be. Osa, esan gure hotelen. Bai, ez dakit, igual errazena esatea litzateke, Txina geroz eta, ez, presentzia handiagoa daukala eta nolabait ere hegemonia baten amaieran gaudela, ez? Estatu Batuen hegemonia berantz doala munduan edo Estatu Batuen itzala. Eta neurri handi batean egia da, ez? Txinak dagoeneko Pazifikoa kontrolatzen du komertzialki eta Estatu Batuek influentzia handia galdu dute hor, ez? Trumpen aroan, baina baita orain Bidenekin ere, ez? Baina nik uste dut irakurketa horiek epe luzera egin behar direla, ez? Eta orain ekaitzaren erdian gaudenean ezin ditula gauza horiek ulertu, eta kazetariok ez dugula horretarako balio. Oda, historialariek kontatu beharko lukete hori, ez? Hori momentu historiko hau den imperioaren gainbehera edo ez, ez? Ez dakit, sintoma batzuk badaude edo ematen du badaudela, ez? Orain aldaketarik handiena Estatu Batuetako atzerri politikan da Bidenek eta batez ere bere estatu idazkariak Antony Blinkenek gauzatu nahi duena, eta da aldendu nahi du Trumpengandik, ez? Eta erakutsi nahi du Estatu Batuak itzuliko direla edo itzuli nahi dutela Estatu Batuen atzerri politikaren balore zentral bat izan den batera, eta da demokrazia sustatu nahi dutela munduan, ez? Trumpen politika oso protekzionista zen, neurri handi batean, etzen bateri interbentzionista. Trumpek zioen, begira, Txinak urratzen baldin baditu giza eskubideak, haien kontua da, guk, edo Saudi Arabiak, edo Ipar Koreak, besteak beste, ez zuen politika interbentzionista bat. Bidenen politika interbentzionista-goa da, eta hori erakutsi nahi du orain. Horregatik, besteak beste, iragarri du santzioak jarriko dizkiola Errusiari, Txinari, Saudi Arabiako erregearekin izan zuen elkarrizketa bat, esanez, edo herri eta botaz, esanez, giza eskubideak errespetatu behar dituzue, eta nolabait ere profil hori erakutsi nahi du Bidenek. Gertatzen dena da, Estatu Batuen interesek hor jarraitzen dutela, ez? Eta oraintxe bertan interesek importanteena da Txinarekiko gatazka komertziala. Aurrekoan izan zen, joanen astean, Txina eta Estatu Batuen gobernuen, Bidenen gobernuaren arteko lehenbiziko bilera Alaskan egin zuten. Eta oso gaizki amaitu zen bilera hori, ez? Hor ikusten da non dagoen benetako tentsioa, ez? Eta nik uste dut Txina dela, dudarik gabe. Bidenek erakutsi nahi du Putin dela bere benetako etxaila, ez? Eta aurrekoan esan zuen hiltzaile bat da, hori Estatu Batuetako presidente batek esatea, ez? Gero Putinek oso ongi erantzun zion, ez? Eta oso maila jaitsi zuen, baina bai, Bidenek orain hori erakutsi nahi du, ez? Berak itzuli nahi duela balore horretara, ez? Estatu Batuek izan behar dutela munduko arbitroa nolabait ere, ez? Eta giza eskubideen errespetua beharrezkoa dela, eta Trumpek egindakoaren ostean. Baina ez dakit, agian berandu egida baita ere, ez? Estatu Batuentzako ikusi ditugunak ikusi ondoren, ez? Zuk zenion bezala, ez? Nik uste dute Estatu Batuar askok, eta nire lagun Estatu Batuar askok esan diate, zugarrezko lotxa pasazutela munduak Kapitolioan gertatu zen ikusi zuenean, ez? Demokraziaren simbolorik importanteenean, ez? Estatu Batuen munduan duten boterearen simbolo importanteena, ez? Horrela ikusi genuenean mundu osotik. Ez dakit, nik uste dut bai, egia da sintoma asko daudela, Estatu Batuek indarra galduko dutela, baina oraindik Estatu Batuek dute munduko armadarik boteretsuena, eta ekonomikoki oraindik Txinaren barne produktua, hau da, ekonomiaren pisuak oso urrun dago Estatu Batuengandik, ez? Ikusi beharko da nola kudeatzen duten datozen gobernuek hori. Ondion kapitulu asko da, orduan. Bigarren liburu bat behatarazik. Bigarren atala. Mila esker, Mikel. Zuei. Plazerra izan da, zurekin solasaldia hoitia eta zorionak liburuagatik. Eskerrik asko. Eta zuei be, mila esker etortzeagatik, eta aederi, batez ere, eskerrik asko, holako hitzaldi bat sortzeko aukera emateagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.